Bueno, mila esker irati, eta orain, bueno, Iñakiren txanda da, Iñaki Arrieta da bera, ingenieritza mekanikoan eta energia elektrikoan doktorego programa egina du, eta Mondragon goi eskolatik dator, eta mekanizatuaren inguruan arituko da. Bueno, egunon, larraitzak esan dizuen bezala, ni irakasle naiz MEun, bai, Mondragon Unibertsitatean, Mondragon Goia Eskola Politeknikoan, eta hori fabrikazioaren inguruan itzen gozuet. Bai, azkenean gaur egun, zeo zer osin edegunean, ozeo zer lortu edegunean, den dara jute ega erostera. Ez mendira, bai, meri guztuko kotxe bat, bai, eta gango gure zatzu, eta bai, jara eta torlojo bat. Gu mendira zertara jute ega, onpresa zertara juten dira. Bai, burnia formantan, karbona formantan hartu, bai, eta fundizioan elementu guztiak elkartu, eta ero forma emanez, enpresetara bialiko duten materiala sortzera, nola bait, bai, barkatu, zaitu dut zutean. Eta guk azkenean, enpresek, hori, goiara, torlojoa, gurezeak, edo kotxea sortzitu zen enpresek, materiala era hortan erosi, eta beraien prozesuekin, ba, elementuek sortuko dituzte. Eta ni megazizu prozesu buruzitzen gozuet. Bai, komunenak, oestagunenak, bai, tornak eta fresak eta zulak eta ira, bai, zer da mekanizazioa. Azkenen, ertz zorrotz bat duen elementu batekin, aurretik ikustugun elementu horiei forma ematea izango da. Bai, tornak eta nahi ez elementu zilindrikoak ingo ira, fresaketan forma anitzetako elementuak, eta zulaketan, azuloak. Bai. Gero, muestanean, bueno, posterran onduan, hainbat erremintetu eta gero ikusiko ditugu, interesalin bakazue. Eta zer egin daiteke mekanizatuan, bai ez meikuntzan, hortz bat erortzen bat zehu, bai, baten batek arazoren baka, ba hortz barruan di joan torlo jori, ba, mekanizatu ez ingoitzateke, aldaka protesiat inbar bada, ba, elementuek bai, ba, mekanizatu ez ingoitzateke ere bai, hor, ez zurrat burkatzen bat zehu, ez urra lotzituen plaka horiek edo torlo joiek bai, mekanizatu bidez. Bueno, hor da, dazkaz adibidatzuk, aeronautikane bai motoreak, isatxak, bliskak, motoruzkarriak, aere sorgaiutako elementu oskere bai, bai, gondola bujea, ardatzen agusiak eta bar, eta kotxean dazkagun pieza asko ere bai, bai, mekanizatu bidez sortzen dira. Bai, eta ze garantziak mekanizatua gaur egun herrialde mundu mailan, bai, herrialde industrializatuetan kostuaren 15%, bai, da mekanizatuan. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan 300.000 pertsonek, bai, langile aktiboaren 300.000 pertsonek fabrikazioan egiten dute lan, eta horietatik 35.000 pertsonek mekanizatuan zehazki. Bai, 1.000 enpresa baino gehiagotan. Eta handazkazue, Euskal dauden enpresa batzuk, bai, sail desberdinetan. Eta zer egiten dugu Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, bueno, ikerkuntza, oinarrizko ikerketa egiten dugu, gero ikerketa aplikatua, eta azkenik garrantzitsuena enpresekin elkarlanean egiten diren proiektuak. Eta zertan, ba, azkenen oinarrizkoak, bari materialatzen danean, bai, G-Formation Studio esaten dugun ingelesez, txirbia nola osatzen den, modelizazioa, mikromekanizatua, bueno, prozesu asko da nebitzen lanean, eta bukatzeko adibitzela, hori, abiaru altuko maraten gratutako prozesua, abiadura motelean erakustizu eta hau da ikertzen duguna. Gure materialan ateatzen den, mozten dugunean. Eta esan dagoa, interesgai bali makazue, bastantik pasa eta ikusko egun.